Bueno, guk esan dezakegu hasi genuela gure euskaraldi propioa duela 6-7 urte, hor dantza taldean hartu genuen erabakia ordura arte gazteleraz nagusiki egiten genituen ensaioak euskaraz egiteko. Dantzarien kopuru handiena euskalduna zen, baina ere gazteleraz egiten genuen. Iruñan ez da beti errez eta ohiturak eta hola ez. Eta orduan gure hizkuntz ohiturak aldatzeko autu hori egin genuen. Eta poliki-poliki urteen poderioz lortu dugu gure arteko harremanak ez bakarrik ensaioetan, baizik eta ensaioetatik kanpo ere aldatzea. Eta orduan, iaz euskaraldian parte hartu genuen, dantzaria gehienek, batzuk hau bizi, besteak belarri prest. Eta, egun horietan, egia da, 11 egun horietan izanen genituela 3 bat ensaio, eta horietan ez genuela gaztelerazko hitz bat ere aditu. Gurean horretarako balio izan zigun, eta esanen nuke aurtengoan ere gure autu hori edo apostu hori indartzeko eta egonkortzeko balioko digula, hori espero dugu behintzat.